Naiz irratian, bigarren kafea. Kaixo guztioi, egunon, nola egiten zen hau? Hor zaudete ongietorri bigarren kafera. Ez, ongietorri zuen joa, laborateki xelebre honetan zure falta somatu dugu. Seguro. Entzule galdetu dute zutaz. Eta bueno, guk esan diegu kilometroak egiten eritu zedela. Kilometro ugari egin ditut bai, baina ez korrikak bezain beste. Atzoko egunari buelta emateko nik uste gaur jai izan beharko litzatekeela Euskal Herriko txoko guztietan. Atzo amaitu zen, 23. korrikaren edizioa. Anbiziotsu bat, ez baita usten agiritan. Mintzairaren setaguk dugu, erromantiko porrokatuok, pikuan bizi garenok, zozook. Alaxe zioen, ironiaz, zozo egoskor batek. Hegazti harrapari guztiek ehizatzen dute zozoa, gautarrek naiz egunekoek. Ez omen du primaderan kantatzen, eta gure lurretan urriago dira pinu eta eukalipto birlandaketetan, tokiko baso autoktonoetan baino. Arrainak ura, eta euskarak ekosistema osoa. Hizkuntzaren dimentsio guztiak izan ditzan hiztunak, gizartearen arlo oro busti beharko du hizkuntza politikak. Basoak, soroak, plazak, lantegiak, pantaiak, iruditeria. Egunerokoa hartu beharko du biziko bada, Beskoitzen, Eguesibarren, zein Bizkarsoro orotan. Zozo kantatuko dugu udaberrian esan zuen Garazi Arrula Ruizek, eta kantatu egin genuen, nola gainera. Ez dakit zenbat pertsona egongo ginen Baionan, baina izugarria izan zen. Kasik 2008 lekuko aldaketa egin eta gero, jendez gainezka zegoen Baionara iritsi zen korrika atzo eguerdian, eta zenbat malko. Txalapartak, joaldunak, ikurrin erraldoia suhiltzaien laguntzarekin, eta azken kilometroetan, UEMA, Ekimen, ikastolen elkartea, Seaska, IGE, Bigabai, azterketak euskaraz, Euskal Herria Bildu, AEKako ordezkariak, eta azkenean, mezua. Eta guk, oioipurria, udaberrian ere kantatuko dugu zozok, bizi gareño kantatuko dugu, bizi deño, herri honek euskara dantzatuko du. Esnadadila piztia, zerenkea usaindu duelako izanen da, eta guk, badakigu sua egiten. Haren ertz banatan, zu txiki bat izera, etxera, bueltatu eta inundea, heldu arte itxaron, sirena hotxa entzutean, leiotik luze begira egon. Eta zuk ulertzen duzu, zeure buruari ikusten duzu. Sua aipatu zen Garazi Arrula Ruizek mezuan, eta sua aipatu behar dugu guk gaurkoan, baina arrazoi oso desberdin bategatik. Emakumearen nazioarteko eguna, historikoki martxoaren 8an ospatzen dugun arren, mugimendu feministarentzat oso garrantzitsua da martxoaren 25. Ahaztezina inkluso. 1911ko martxoaren 25ean, New York hiriko Triangle Boystko alkandora fabrikak su hartu zuen. New Yorkeko historian hildako gehien eragin dituen industria hondamendia izan da. 156 pertsona hil ziren eta 70 zauritu. Biktima gehienak ekialdeko Europako eta Italiako 14 eta 23 urte bitarteko emakume etorkinak ziren. Biktima zaharrenak 58 urte zituen eta gazteenak 14 besterik ez. Argia ez da martxan, sua itzali da, baina sugarrak hor dira. Aldatu egin zara baliteke. Sarraskiaren ardura ordea ez zuen suak izan, enpresaren jabeek baizik. Langileentzat ezinezkoa izan zen fabrikatik ateratzea, arduradunek eskaileretako ate guztiak itxi baitzituzten. Batzuek diote lapurreta saiesteko, besteek berriz emakumeak lanordu gehiago egitera derrigortzeko.
Esaten dute suteak eragindako keak kolore morea zuela, alkandorei kolorea emateko erabiltzen zuten tintearen ondorioz. Horregatik da hain garrantzitsua morea. Triangle Shirtwaisten fabrikako hondamendiaren ondorioz aldaketa handiak egin behar izan zituzten laneko eta industriako segurtasun eta osasun arauetan. Eta ongintzako emakume langileen nazioarteko sindikatu garrantzitsua International Ladies Garment Workers Union sortu zen. Garai haietako lan baldintzak kaskarrak hobetzeko borrokatuko zuena. Las compas marchando en reforma por todas las morras peleando en Sonora, por las comandantas luchando por Chiapas, por todas las madres buscando a Tijuana. Cantamos sin miedo, pedimos justicia, gritamos por cada desaparecida, que retumbe fuerte, nos queremos vivas, que caiga con fuerza el feminicida. Neska gazte baten ameskeriak, bere aurpegia, ahotsa, bere altzoan deskantsatzen adar bakarraren buruzuria, bizitza sekretu bat ezkutzatzen duen ispilua, hilobian aurkitutako ispilu txiki belztua. Nijole Milioskaite idazle letoniarraren hitzak dira horiek, Leire Bilbauk eskaratu zituenak, ezin aproposagoak iruditu zaizkigu New Yorkeko gertakari ura deskribatzeko, neska gazte baten ameskeriak hilobietan. Gaurko egunez hiltzen Nijole Milioskaite 2022an. Gurean ez da oso ezaguna izan ere eskaz dugu inguruan poesia lituaniar itzulirik. Nola nahi ere Lituaniako kritikak zein poesia nadituek estimo handitan hartzen dute Milioskaite. Eta gaurko egunez jaio zen Aretha Franklin soularen erregina, gospel soul eta R&B estiloak landu izan zituen sekulako arrakasta lortuz. 56 urtez aritu zen abesten, 2017an erretiro hartzea erabaki zuen arte. Apaiz baptista baten alaba izanik, aitaren Elizako abesbatzan abestu zuen txikitatik. Elizan entzun zuen gospelak eragin handi izan zuen bere kantatzeko eran. Agian horregatik bere letra askotan aipamen erlijiosoak egiten ditu. Areta 2018ko abuztuaren 16an pankreako minbiziaren ondorio ziltzen Detroiten. Bere azken kontzertua hilabete batzuk lehenago izan zen New Yorken, Elton John abeslariak antolatutako iesaren aurkako ekitaldi batean. Patuak badu horrelako loturak egiteko almena izan ere, Elton John gaurko egunez jaio zen, Areta bera bezala. Reginald Kenneth Dwight izenarekin jaio zen, baina Elton John bezala ezagutzen dugu britainiar abeslari, piano jotzaile eta musikagile hau. 50 urte baino gehiagoko ibilbidearekin, 30 estudioko diskotik gora kaleratu ditu. 2019an Rocketman filma egin zuen Dexter Fletcher ingeles zinema zuzendariak Elton John ingeles abeslari eta musikagilearen bizitzan oinarrituta, eta Rocketman abesti ezagunaren izenburutik hartzen du izena. Rocketman eta gain, film askotan entzun dezakegu Elton Johnen musika, baina bereziki aipagarria da Moulin Rouge. Film horri esker maite mindu nintzen ni Elton Johnen Your Song abestiaz, Iwan McGregor aktorea kantatzen duena. It may be quite simple, but now that it's done, hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down in words how wonderful life is. Now you're in the world. Sat on the roof.
Ba, Mulan Rouge aipatu dugunez, esan beharko dugu gaur astelena dela, eta beraz puripurian tarte izango dugula. Gure telesail eta pelikulen gomendioak elkar banatuko ditugu zuekin. Horrez gain, Josune Belez de Mendizabal ere gurean izango da, eta izenak izango ditugu izpide. Eta 10 urte beteko dira apirilaren 13an lehen aldiz herri galdeketa bat antolatu zenetik, eta egun osoko gitarra antolatu dute Etxarri Aranazen. Ahaztu dut hau nola egiten den. Bueno, ni prest nago. Bai, Inigo, baino koreografian aldaketa bat egon da, Nola ba? Egia, prestatu. Sorpresa. Entzule, martxoak 25 ditu gaur eta astelena da, astelena batzu ontzat. Ongi etorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zer dezu, Goiuri? Eski ez daula koreografia. Ez dugu indezola? Karo, baino da estilo librea, bakoitzak inberdu bere pausoa. Baina zure berdin egin du. Bai, ni ere galdutan egon. Ni ikia eta daramatzat kanpoan, baina zuek hemen egon zarete. Jo, Julen, mesedez. Zagit koordinazioa nola garatu duzuen, baina. Julen, etorri, mesedez. Zuekin Jaun Andreo koreografia eskaxia marra egin, baina bere errua ez den, June Romateti barguren, egunon, June? Egunon. Zuekin entzuleo koreografia eskaxia egin, baina gainera bere arduraz denok eskaxtu gaituena, Goiuri Ezeiza Arandia, egunon! Falta motatzen nuen Goiurirekin pixka eta serretzea hola, Aserra gaudeia Goiuri. Jode, bai. Hazi ondo. Izketan ari zaizuena Inigo Asensio Elurbide, asbaliko partez, gaur bigarren kafeak 752 du, ala, 750 pasada. Bai, ospakizun egiten duten. Osa, etzen un entzun. Nola ba? Etzen un entzun, 750 saioa. Goizak 10 eta 18 minutu ditu, martxoak 25, gu hemen 3 eta zuekin, milaka, gaur bigarren kafea hartzeko asmotan. Ongi etorri, bigarren kafean zarete, naiz irratian. Tiramentxate ikusten ari naiz eta a ber, asteko Indioker ze pasada azken hilabetean zure ergatiboarekin. Ez da gure estilo, Ez da zure estilo, Indioker. Egunon gaztiak, ongi etorri Inigo, nik zuzenduko dute Indioker, ondo Inigo koreografiak evoluzionatu indu, jiji, baina tira gaurkoan 12koa, ez da posible. Nola 12koa? Hoizan da, bostegora iritsi ez den miseria, lehen eguna da, eta bai, lehen eguna niretzat, baina tira, hemen trebatuta behar lukete. Pelota egiten nahi dira. Iskat, Goiuri. Gorkak dio, ala Inigo, ze guapo etorri zean. Por cierto, Gorka, bertso eharra, Txikusiet Instagramean elkarbanatu zenula, ze habilidadea bertsolariak publikoa patrikaratzeko, bere girora ekartzeko, oso aldebiko komunikazioa lortzen du Gorkak bere bertsoetan, Dio, nire maite dut alarun batean eguna handia korrikarekin eta gero gaztetxen martxoan bertso finala eta zehorea txapela jantzea eta bertso eharra hasi dezala nire bertso militantzia. Bueno, zorionak Gorka. Amonarik ez duzu, ez da Gorka dagoeneko. A ella no le gusta trabajar, lo que le gusta es bailar, moviendo las caderas siempre va con su caguama, moviendo las caderas. Y cuando se decide entrar a un bar. Maite duten tartearekin jarraitzen du saio honek abiatzen, ez da? Hori ez du aldatu? Bai, horrela jarraitzen du, ez da? Horrela dago. Ez da egin, hemen ia eta joan eta bapatean koreografia hau beste aztaki zer. June Romateti barguren zein da zure maite duta? Bale, nire maite duta izango da korrekarekin ametzeko bengoz eta ea pasatzen den, furgoneta gainetik pasatzea dela. Beste bat eta nien no.
Ez, maite dut korrikak usten dituen momentu bereziak eta ikustea jendea nola emozionatzen den, detaile txikiekin nik, larun bat gauean, beste egun guztitan bezala korrikarekin bat egin nuen, baina larun bat gauean nire herrian hartu nuen korrika, eta, nik zaintzen dudan aurretako bat etorri zen nirekin. Eta oso berezia izan zen ikustea ze pozik zegoen lehen aldiz korri egingo zuelako korrikan, eta ze emoziotik edozein autoren soinu argi ikusten zuela ze poza ematen zion pentsatzen zuelako azetorrela korrika. Baina hori horrelako uneak dira izugarri bereziak eta ez dait, hoxe, maite dut korrikak usten dituen momentu horiek. Goizeko 10:22 minutu izango ditugu segituan, eta maite duten tartearekin jarraitzen dugu gaur 752 saio honetan. Hemendik txibatu diate, 750 nahiko oharkabean igaro zela. Ez, aipatu genuen. Julenek esan du. Zure Julenek esan du. Aipatu genuen, egia da esan genuela, 1000 kafea ospatuko genuela, eta zerbait berezia egingo genuela, eta 750 ez gintuela une aproposenean harrapatzen. Baina, tira. Aipatu egin genuen, Damoak eta erruak zapore mingotza. Zein da zure maite dutago, Juri? Nik ere korrikarekin, lotuko nire maite duta, ze ederra izan den 11 egun hauetan esnatu eta streaminga jarri eta korrika ikustea, lekuko aldaketak ikustea, gertatzen diren gauza bereziak ikustea, ez dakit lehenengo aldiz zizurkilgo fraisoroko Down sindromea duten egoiliarrek hartu zutela lekukoa, edo Goizuetatik 15 urteren ostean pasa zela, edo ikastegitan txakurrek eraman zutela lekukoa, Eibarren 100 urteko emakume batek, oso berezia da korrika, eta ez dakit ote dagoen horrelako loturak sortzen dituen beste ekimenik, ez ziur naiz ez dagoela, eta politia iruditzen zait ikustea nola sortzen den herrian bertan, korrikak bertatik pasa behar duenean, denok nahi dugula gure aloitxoa jarri. Guri gertatu zitzaigun, larun bat eguerdian pasa zela Tolosatik, eta guan geunden, gure kilometroan prest, furgonetak eta noiz iritsiko, eta gure kilometroa zegoen ia paindegi baten ondoan. Eta gu geunden aplikazioa jarraituz, jakiteko gutxi gora bera, Tolosako zein puntutan zegoen korrika, jakiteko, 5 segundu barru korrika abiatu behar genuen, edo 2 minutu, edo oraindik 10 minutu geneuzkan. Eta orduan, iapaindegiko jabeak, erakusleioan duen telebista erraldoia, piztu zuen eta streaminga jarri zuen. Eta orduan, elkartu ginenan plazan jende pila bat, iapaindegiko erakusleiora begira streaminga ikusteko, eta benetan ederra iruditzen zait bakoitzak nola jartzen duen bere aletxoa eta ezugarria iruditzen zait eta malko ugari botan dituen larun batean eta malko ugari atzo korrika amaitu zenean eta mezugian hortzen ikusi genuenean. Nik hilabeteren ostean maite dut mordoa daukat, edo ez dakit gauza asko, baina tira, batetik ez dut maite, nire bidai atzeratu behar izan nuen, dokumental baten grabazioa luzatu zitzai dalako eta bar, eta iaiak korrika gozatzeko aukerarik ez dudara izan zen, gainera ostiral gabean iritsi nintzen, baina larun bat guztia beste lan batutan pasa nuen, atzo motel, oraindik aterrizatzen, eta ez dut maite, kontatzen didazuen energia guzti hau ezin bizi ahal izan,
tarteka konaitatzen nintzen streamingera, eta ikusi ditut, sare sozialetan hainbat momentu eder, Goiurik aipatu dituenetako batzuk, ikusi nuen Tolosatik igarotzean ikaragarrizko festa estanda izan zela hor Plaza Zaharra inguruan, eta enbidia latza sentitu nuen. Hernani lanean nintzela, soinu teknikariari nintzen nango bandarekin, eta banda bera joan zen korrikan jotzera, eta aukera izan nuen hurbiltzeko eta igarotzen ikusteko, eta baina bai, pixkatola urrun xamarretik edo gozatzea egokitu zaidan korrika izan da, eta bueno, horrek ere ematen dit alako penatxoa. Eta maite dute esango nuke, ze ustut izango ditudala egunak aste honetan, egituan jaiak datoz eta porregunak eta baina bueno, Mexiko iparraldean bizitako hainbat gauza aipatzeko eta maite dut ezak aipatzeko, baina orokorrean maite ditute egokitzapen eta iritsiera egun hauek, ez? Hilabete kanpoan pasata gero, berriz ere etxera etorri, naiz eta kaso atzerrian eroso zinen, eta nik han Mexikon beste hilabete bat obi egingo nituzkeen gustor asko, eta jarrituko nukeen hainbat migratzaileekin pasarte kontakizun testigantza eta egunak igarotzen, bain etxera iritsita, bai ez dapen hori ez, zure tokia etxean dagoela, nolabait munduan zure tokia non dagoen badakizula, eta bai ez datzea itzulila bakoitzean, jendearekin berriro topo egitea, faltan botan zezen ditun jaki, inguru, taberna, pertsona, lagun, edo ingizun horiek berreskuratzea, eta hori da nire maite dut, pixke bat aterrizajea nolabait. Ez, eski maite ez dut bat okurritu zaitzuk hasieran esan dezunakin. Ze maite ez dezun? Ez zingo detela estremina jarraitu nik zein berdetuko saltzen detenean, 24 orduko korrikako estremina gabe. Hori da maite ez dudan gauza bakarra korrika maitzaz. Itagokizuna da, denak deskargatu, bideo handi bat jarri eta buklean bizita. Bueno, aplikazioan bideoak daude beraz, ikusi daitezke une asko. Hori egin dezakezu. Goizeko 10:28 minutu ditugula, gure gaurko lehen kolaboratzaileare agurtu behar dugu, eta agur hori egiteko urrutira jo behar dugu. Bueno, ez hain urrutira, baina kilometrotxo batzuk egin behar ditugu, Gipuzkoaren erdigunetik, Arabako hiribururaino. Izena luzea du, baina kontatzeko duen askotan luzeagoa, hitzen erregina. Josune Belez de Mendizabal, Fernandez de Garaialdea, aspaldiko, egunon? Aspaldiko, egunon, zer modu zaudete? Ondo esan beharko. Inigo, baina, bueno, azkenean, zu ibilizara esaten hori Mexikon egontzarela, eta ez dakit zer, guk bakigu nire bionboaren atzean izan zaitu dela. Hori zen, ez da? Bai, hortxe, bionboaren atzean, estreminen bidez ikusten duenak, hor zalantza baldin badu zer dagoen bionbonen atzean, zu zinen inigo, hori bili nahi, zu elikatzen, pixkat ematen, eta, bueno, holan, ez? Horrexegatik itzuli naiz, hola, pixka bat hobetuta. Hobetuta, bueno. Kontu edu gara, atetik sartu zarenean, ez dago hain moreno, eta klaro, nola ongo daba moreno, bionboaren atzean egon. Jarri izkite infragorriak eta barbe hor goxo. Batzutan lehiora ere gerturatzen nuen, holan, benga, atera burutxua, bai, oso ondo. Jakizu gauza bat, eta hau ez da promiskua, inondik inora mesedez arren favorezotoi, baina zurekin amestu dut, zurekin amestu dela egun hauetan esaten non egongo da mutilau, non egongo da, bueno, banekien hemen zeundela, baina, esaten nuen, eta zerbait, behitu, beste egunan opari bat ekartzen zen idala amestu nuen. Bai? Ez da egia izango da. Igual gara izabiltza. Ara hori xamesten dugu besteok baita ere, bidai batera joaten den bakoitzen, eta beti bidaietik gueltan, haze decepzioa. Kontatuko dizut Josune, Goiuriren decepzioak baduela erabaki eta autu batean oinarria. Niko dela orte asko erabaki nuen, enuela oparirik ekarriko bidaietatik.
Berak eskertzen ditu, zuk ekartzen dizunen bidai batetik opariak. Bai, nik ez dut esaten oparirik onartzen ez dudanik. Ez. Baino egin... Bidaietatik ez dudala oparirik ekartzen. Eta horre dauka arrazoi batzuk dauzka. Bat, asko bidaiatzen dudala eta beti opariak ekartzen ibiltzeak perez alatzen maten didala. Baina hori baino gehiago beti bidaiatzen dudala laneko materialarekin, kamararekin, trase askorekin, eta askotan ezinezkoa zaidala ez ere ekartzea. Eta behin ekartzen hasita, ekarri behar dituzela, gutxienik, amarentzat, ilobentzat, eta gero ja gainontzekoentzat. Eta horrek suposatzen du 4-5 opari ekartzea. Baina bereziki bidai honetan, bidaiatu dut 52 kilorekin. Eta nahiko lan, konpainia ere guztiekin borrokatan, kilo hau barkatu, motxilan sartu pixua hondiko gauzak disimulatzeko, ez dut opariak ekartzeko aukerarik izan. Pentsatu nuen, tekila ekartzea, baina azkenean eskuak libre ere ez, eta bat ere ez. Beraz, Josune, ez dago oparirik. Bai, justifikatuta, jazta, eta ni nahi zitzaren erregina, mesedez, behitu, bat egiten dut goiurekin, gezurra, nik beste gauza badaukate kontatzeko, bitu, nire izebak ere asko bidaiatzen du, eta txikia ginenean, batzutan ekartzen zizkion gauzak, eta, zer? Opariak ekartzen dizkizu, ez da? Ekartzen zituen, eta, garai honetan ere bai, orain bai, baina baziren pasarte batzuk, edo momentu batzuk nunez zeuden, eta gu, klaro, umea ginen, orduan, egia da, ohitu egiten zarela, ez da? Osea, norbait kanpora doanean, esaten duzu geroa, bueltatzen denean, ja pixka da, Pavloven txakurrak bezala, eta jazta, ez? Lerdea darizu. Kontua da, eta kontua da, askotan ekartzen zigun gauzetako bat, zela, Toblerone, nun erosia, eta, aireportuan azkenengo momentuan, horrekin ja ez duzu bidaiatu behar, ja etxean zaudena, esaten duzu, tak, hause, ala, venga, hilo behi. Nereitak hori egiten, bidaietatik Tobleroneak ere bai. Nere anaiak urtebete pasa zuen Erasmus egiten Bolonian, Italian, eta nik urtebete pasa nuen, egunero, berarekin hitz egiten nuen bakoitzean, esan ez, oparia ekarriko diazu, oparia ni txikian nintzen da, oparia ekarriko diazu, eta bai, urtebete pasa zuen Bolonian, eta etorri zenean, gure gurasoen etxe azpiko bazar txinatarrean erositako galtzerdi batzuk oparitu zizkidan. Baina, ze pozik ez da, goiuri edo ez, zure tonoagatik ez. Noski konturatu nintzela. Osea, ez, sekulako trauma daukat horrekin. Zure zenbakikoak izango ziren gutxienez, ez? Ez naiz oroitu ere egiten. Ekarri zituen pixka eta hondiagoak, hola, luze irauteko. Urtean bide lagun izan zen. Gaina ziren, behatzak sartzeko galtzerdi horiek. Hola, bizkat eskola hartu betzela direnak. Hori, orduan trauma daukat opariekin. Baina horiek orain oso modan, orain edo urte batzu diela oso modan jarri dira. Osea, igual izan zen, ez dakit, aurrekaria edo, ez dakit. Venga, kendu trauma, fiu. Guk ere ez dakagula, fiu, jazta, ez dakagula. Trauma eta jazta, bidaiak alde batera eta guazen, gaurko gaiarekin. Bai, eta Euskal Herriko izenik luzena duen emakumeak zer eta izen aukeratu ditu gai modura. Izenak, holaxe, gidoia minimalismoaren gorazarrean bidali digu. Gaurko gaia, izenak. Karo, eske txiri buelta egiteak hori dakar, ez? Edo zer esan da ere, hor sartu ezakezula gai bat, eta gero-gerokoak, ez? Gaur ekarri dut hori, izenena zergatik? Izenak izana du, edo, holako gauzekin ibiltzen garenean, nire inguruan, azken aldian, haurdun dauden batzuk badira. Eta horren bueltan askotan galdetzen den zerbait da, eta erabaki duzu ze izen jarriko diozue? Hori askotan. Hori galdetzen da, behitu gutxiago galdetzen dena, ea ados zaudeten erekin, da, zer da, neska edo mutila? Hori ja, nik ez dut galdetzen adibidez. Ez hori ez da inbeste galdetzen, baina nik uste implizituki izena galdetzen dugunean hori galdetzen dugula. Ez dugu soilik izena jakin nahi. Baizik jakin nahi dugu ea zakilduna edo albuduna den. Eta uste dut dela galdetzeko, hori ez galdetzeko era politikoki zuzenago bat. Eta izena pentsatu duzu ez, agian zuk galdetu nahi duzu, eta zer dator mutia edo neska, baina esaten duzu, hori ja, ez dut galdetuko, eta galdetzen duzu, izena badakizu,
Eta orduan esaten balin baizu, Ainhoa. Esaten duzu, Bordo. ui, odei. Ja. Zalantza. Joar. Bai, bueno, baina... Nola? Zatu gana. Amets. Amets, ederra. Xarma, ere bai. Ba, daude, olakoak. Bueno, ba, Benuen ezagutzen. Xarma, bai. Xarma ez dut inor ezagutzen nik. Bueno, Idoia Xarma ezagutzen dugu, baina ez izena da. Bera, xarmangarri delako. Bai, hemen nik bat ezagutzen dut izen horrekin, baina baita ere aipatu dituan horiek, adibidez Joar, nik lehengusua daukat Joar, eta gero beste neskatila bat Joar izenekoa, beraz hor, gero zuk esan duzun bezala, Goiuri, pitilin edo potxatila hori ez dakigu ja, baina izena hortxe. Baina kontua da, batzuk ere gorde egiten dutela, ez? Sekretua, esan dute, bueno, ez dakigu, eta nire iruditzen zait, badakitela, baina ez dutela esan nahi. Eta normala iruditzen zait, Zergatik, gero ere badira ja kritikatzen hasten gara edo, ze izen itxusia edo, bai, olako izena jarriko diote, ze simple. Eta pixkat hori izan da mintzagai, gure egun hauetan, esan bezala, inguruan, 30, 35 bitarteko lagunak ditut, eta horiek, hortxe, momentu horretan daude, haurdunaldian, eta aurrekoan, eta por cierto, hemendikan zorionak Patxi Suinaga eta Marina Suarez eki ekarri dute. Eta eki izena ere oso polita, oso gure nahi dut euskal mitologiaren bueltan, ez da? Eta horri biltzen ginen ere komentatzen, ai Marina, mesedez hau ez entzun, zintzotasunez ari gara, ez dute zen pixkate txakurri zena. Bale? Ez, baina... entzuten badu. Pasatu naiz. Ez, egongo da titia ematen edo zerbait, jo que se, bai, ez dakit. Ez, baina egia da, izen batzuk pasa direla gizakitik animalietara. Eta, bai, bueno, aurrekoan Asturiasen egon ginen, eta grazia ikaragarria egin zian. Olako, igual hau kantatu nizuen, saltxitxa itxurako edo saltxitxa horrela ditzen zaie, ez da? Txakur bat, eta ara eta Javiak esaten dio, katxopo, ben aquí! Eta esan zen, ja proposa izena. Eta, bueno, pues holaxe. Eta orduan izenekin, ez? Nik seme alabarik ez daukat, intentziorik ez da ere, eta baina noizbait fantaseatu dugu izenekin. Eta oso gureak ere ziren, eta, gureak esan nahi dut, bikotearen artekoak, eta ez dituzu partekatzen, eta orain ez dien ez etorriko, noizbait galdetu didatenean, esan izan ditut, eta, ostras, gero datoz kritikak, ala, hori jarriko diozu, venga, tal. Eta orduan, bueno, izenaren garrantzia ez da, igual maskota bati errezagoa da jartzen. Inork ez du kritikatuko, baina badauka pixua bebai izena jartzea. Kezka bat, dela oso argi daukadala ze izen jarri nahi diot nire etorkizuneko alabari. Ez nago aurdun, eta ez daukat mutilagunik, orduan, bueno, ezakit noiz iritsiko den umea, baina etortzen denean, ja izena oso argi daukat, eta batzutan pentsatzen dut, ai ama, eta nire bikotekideari ez bazaio izena gustatzen? Nik oso argi daukat hori dela bere izena. Nik uste, 3. zitan, lehenengoan eta 2. ez. Horrenik goizegida, ez pasa. Osea, ez du balio, kaixo, ni Goiuri, ni tal, umearen izena zitzegin behar du, ez. Lehenengoan ez. 3. zitan, txak, hola, pixka disimulokin gaia. Barkatu, baina gauza bat, pixkat aurrera jarraitu aurretik. Komentatu nahiko nukena. Izena, hau da. Inoiz hau gertatuko balitz, tal ikual, gertatuko dela, eta piskatola ja forzatzen ez, hau, korrika irteten ez bada, jazta, inda daukazu. Eta korrika irteten balin bada, etzan bera. 3. zitan, itxaro. 3. zitan arte. Nahi lehenengo zitan esaten didate, kroketak ez dizkit gustatzen, eta horrelako gauzak. Zure seme alaba kroketa batean etzazu jarri. Arren, badakit kroketak eta txakurrak maite dituzula Goiuri, baina, akaso, zure seme alabek behar dute kroketen geruza, estimu geruza hori nolabait gainditu. Vale, bueno, baina eske... Ados zaude, June. Gaur-gaurkoz kroketak existitzen dira, eta nire alaba ez. Hori ere egia da. Nire alaba izango da.
Alaba izango da. Bai. Badaukagu diskurso bat oso modernoa, non aurrak aukeratuko duen, zer izan nahi duen, generoaren eraikuntza kulturala, sexuarena, eztabaida anitz daude. Baina ez, Goiurik dio bere alaba izango dela alaba. Bai ba? Osondo. Eta eski izen aukeratuta daukat, eta benetan askotan pentsatzen detela, ai ama, norbaitekin elkartu, eta ume bat ukitzen badu, eta izen hori ez bazaio gustatzen? Bi izen jarri, Goiuri, lehenengoa eta bigarrena eta gero nola deitu, eta gero hor traumon aurraren zat, gero, ja. Bi aurreuki eta bata nazuk aukeratu eta bestearen aberak. Ez dakit. Gainera da, nik ez dut inor ezagutzen izen horrekin, eta estimuan dira izenak. Esan dezak. Baina jakin daiteke ezin den? Da, venga. Oharra entzule guztientzat. Batez ere, oraindik umerik izan ez duzuen, eta hor prozesuan egon zaitezkeen horientzat. Ez elkarbanatu inoiz zuen bikotekideekin izena, aurdunaldia iruzpalau hilabetetan onarte. Igual gehiago ere bai. Iruzpalau hilabetekin nahikoa da, bai. Ze gertatzen da, izen elkarbanatu, proiektu amankomun bat pentsatu, gero, harreman hori bukatu, eta ze egingo duzuzuk izen horrekin, beste pertsona batekin proiektatu zenuen, haurtzaro horri, ezin diozut deitu, orain zure semeari izen horrekin, eta kakazarra. Beraz, ez elkarbanatu inoiz, hori ondoari da. Bueno, nik nire ingurukoi esan diete, beste inork izen hori erabiltzen. Ari zeia blokeatzen. Izen hori blokeatuta daukat. Izen hori blokeatuta daukat. Baina jakin nahi dut. Gero zuna izango duzu, eta gero ja lizkarra, ez ez ba? Bueno, orain, amaiketan oinatza izpuru izango dugu, azken ordukoa ekartzen naiz irratiaren estudio zentraletatik, uste dut momentu horretan baliatuko dugu lanik beste kafe bat prestatzeko, gaurko 3. Barkaidazue behar dut, eta Junek ez erortzeko lurrera, ze erortzen ari da, ze ize pasa zaion, eta Goiuri kontatuko digu bere alabaren izena zin izango den. Informatiboan, txantan. Bueno, kontua da, izenak izen, eta nola Goiurik ez digun esango, orain burura etorri zait, nire aitak askotan kontatzen zuen, bere ezagun baten gurasoek zalantza izan zutela nola deitu. Eta, bueno, zalantza ez, nahi zioten deitu Abel, bai? Hori izena, baina, klaro, abizena, Llanos. Claro, Avellanos. Avellanos. Orduan, bueno, azkenan uste dut, bertan bere utzi zutela. Eta holakoak asko dira, ez? Baina, bueno, izenak, zergatik aipatu ditutenik izena, bueno, pixkator zuei ere tira egiteko min gainetik, Goiuri. Nik uste dut ikasturtea amaitu baino lehen atera behar dizugula, horre, zure alabaren itzen. Esango pista bat emango dizez nahi balin baz, jolastu nahi balin baz, asmatzera. Izen topografikoa da. Izen topografikoa? Bai. Edo toponimikoa? Herri baten izena da. Ez da herri bat. Baina inguru bat da. Topografikoa, toponimikoa? Nik ez dakit ezberdintasuna, Inigo, osea que... Topografia da zientzia bat, eta toponimia da tokien izenen espazio hori ez da inola definitu, baina nire buruan garbi ikusten dut aldea. Uste dut, zuk toponimiko. Ez da, baina topografikoa da perteneciente o relativo a la topografia. Bai, zientzia bat. Aztertzen duna, terrenoa, lurra, lekua. Nire izena da relativo a la topografia. Bai, ez da baso baten izena, ez da kosta baten izena. Bai, toponimikoa da. Toponimikoa da, bai. Oso ondo, Goiuri, eskerrik asko. Zema denbora nire arrazoi eman gabe, bat arrazoi eman gabe, Goiuri. Falta motatzen nuen hau bida, bai, hau bereziki falta motatzen. Beraz, toponimikoa da, izan daiteke Anboto, adibidez. Ez. Anbotorik badago egongo da, ez? Olarizu baldin badaude. Anboto. Olarizu asko daude. Anbotorik ez dago, edo behintzat, 5 baino gutxiago daude Euskadin, eta orduan ez da zenbatzen. Euskal Herrian, barkatuko ez da zenbatzen. Anbotorik. Anboto ez. Eta... Olarizu daude 30. Bai. Olarizu. Olarizu bakizu hemengo mendiska dala.
Bueno, ondo, pasean. Izen bezala, egia da, toponimiak abizenetan arrasto ikaragarri utzi duela, hori Juan Ignacio Artxogarekin ere inoiz aipatu dugu, pentsa, bikingoen arrastoak euskal toponimian eta ondorioz euskal onomastikan edo izatera iritsi garen arte, baina izenetan baldaude. Nik badakit pertsona baten izena dala, eta izena da Aiako Harria. Horrela, Janik, eta bizena gero. Aieko ezagutzen duen, Aieko ez dator Aiako Harriaren txikitz murritzetik, ez da? Ez, bale. Ez. Aiako Harria. Aieko hogeita Bere zortzi izena da. da Aiako Harria. Wow. Total, gero, nola danak murrizten diren gero, aia deitzuko diote eta jazta. Ez? Gauza horiek ere gertatzen dira, ez? Aia oso polita da, bai. Galdetu behar nuen, zera neska mutioa ez galdetuko. Aia, baina, pentsa, nik uste neska balitz aia deituko liotekela, eta mutila balitz aiako. Ez, hor badaukago izenen kolorean zerbait. Eta Josune ez da toponimikoa. A ber, Miren Josune, naiz. Zenbat Josune? Josune? Josune, ez, hemen Araban ez, behintzat, eta nire edadekoak ez. Eta Josune da gazteak ez. Gipuzkoan pila bat. Gipuzkoa, eta Bizkaian Josune pila bat daude, eta bataz besteko adina 51 urte. Ba, Josuneren adina, hortxe. Bai, hortxe. Bueltan. Eta Araban gutxi orduan. Bai, gutxi. Bai, egia zen, ez, eta igual nagusiagoak ni baino, baina nik uste itzulpena izan dela. Ba, Maria Jesus edolako zerbait, eta gero itzule egin dutela, pues, euren garaian ezin zelako euskaraz jarri. Baina hemen ez, eta umeen artean, ikasleen artean ez da ere. Ez da, ez, nik Josune ez dut entzuten. Osa, izan ere entzuten duanean buelta ematen dut. Ni izango nahi zelakoan. Espainiar estatuan dauden 1600 Josune. Eta horietatik 0,69 dago Araban. Inigo dakin kalkuloak. Ba, amarrera ez da iritsiko, 8 bederatzi. Ez da posible. Bueno, a ver, maia ez kalkuloa ez dela posible, esaten dut Araban soilik 8 Josune egotea. Esan diazu, Espainiar estatuan dodela zenbat? 1600. 1600 bider, 0, zenbat? 69. Euneko 0,69. Bai. 0,0069. Amabi. Kalkuloaz amabi. Ezagutzen duzue honena, eta hemen daukazu ez zortea zuena. Gertaiteke Josunek esan duena, Araban izango dira Josune izenarekin bizi diren, baino erregistroan Josune ez duten emakumeak batez ere, Josunek barin badu, zalantza edo susmori, adine pixkat helduagoko jendearen daudela. Orduan, jende horrek erregistroan Josune jartzeko aukera gutxiago izango zituen, gaur egun 51 urte dituzten bataz besteko hoiek baino. Beraz, esan dezagun 12 erregistro Araban, baina bizi Josune gehiago bizi direla. Beste bospasei izango nukenik oso metodologia zientifikoaren aplikazioan. Oso ondo. Bakizu zein diren Euskal Autonomia Erkidegoan izenik ohikoenak? Ane, June, bai? Magi, ez. Lehenengo hiruak dira, Ane, June, eta? Maialen. Maria ez da izango. Malen. Malen. Ane, June eta Malen. Ostras, nik... Ane eta Junek denbora pila bat aramate orgoian. Baina Malen ulertuko nuke 20 urte azpiko estadistika batean, baina osotasunean Malen izate hirugarren izenik erabiliena? Da, agian jaiotzen diren. Etxe baino, jaiotzen diren. Jaiotzen diren aurretan. A ver, ze datu maten hori zaren. Jaiotzen diren aurretan da. Koiori, ze? Zuzenketa? Bai, 2008an jaio diren nuen izenetaz ari naiz. Vale. Ez que esan dut hasiera. Noski. Ai, nire beste lagun batek esaten du, izen batzuk daudela, euskaldunak ez dien izenak, eta deitzen die de niños o niñas paje. Pixkat olan estatu, bueno, olan elitista, eda Lucia, Sofia, Julieta, eta grazia ditzen di, ez? Esa, Cayetano, Cayetana. Carlota ere bai. Bueno, seme alaben izenei buruz aritu gara, baina frontoi bati zenolako izena jarreko zeniokete? Anboto.
Ojo, vale. Han boto, claro, ze pilotak. Frontoia. Olari zu frontoia. Ni anboto handia duela esango nuke. Bai, izan daiteke. Daiteke. Eta pertsonaje historiko baten izena jartzekotan? Historiko gure euskal kulturan, gure... Frontoi bat? Bai, neguan ibiltzen den pertsonai bat, menditik izten dena... Historikoa ez? Olentzero? Historikoa da mitologikoa. Olentzero historikoa da, bai. Kasi historiko ez. Bueno, historiko mitologiko... Toponimiko, ez dakit. Olentzero... Lizardi frontoien bat da, ba, adibidez? Bai, ziur. Zona historiko bezala? A ber, baina utzi oso Josune kontatzen. Barkatu. Ez. Ni gustora ibiltzen naiz zuek zora biatzen. Hilabete irratian. Eske hau zor nizun. Inigo, a ber, kontua da Langraitz okan, hemen ondoan dagoen herri batean, frontoi bati jarri diotela Olentzero historikoaren izena. Bueno, baina honek badauka hori bigarren buelta bat, honek badauka txiri buelta hori da titularra, baina ez diote deitu Olentzero, ez frontoiari. Jarri diote Olentzero 20 urtez gorpuztu duen pertsonaren izena. Hori da, Iruñaokako udalak, frontoiari jarritako izena, Roman Gutierrezena. Egin diote olako omenaldi bat, eta gizon hau Roman Gutierrez ibili da 20 urtez, esan bezala, Olentzeroren pertsonaia gorpuztuz. Orduan, frontoiari jarri diote bere izena. Baina... Egia da, titularra irakurri nuenean, esan nuen, ala, frontoi bat Olentzero izenarekin, eta kuriosoa iruditu zitzaidan. Hortikan gaurko txiri buelta, izenen kontura esan dut, jolin, seme alabena, hortxe ibili gaitezke zeintzu dira ezagunenak, zeintzuk ez, zeintzuk jarriko genizkioke gure seme alabei, baina, karo, frontoiak ere, olako izenak beti erlazionatuta daude pixkat pilotariekin, ez? Kasunetan Langraitzokakoa pertsona baten izenean ez da pilotaria izan, baizik eta Olentzero. Eta hortxe gure gaurko txiri buelta. Horretarako hainbeste txapa gero hau kontatzeko. Historieta hau kontatzeko, arabatik ekartzen dizuedan albiste hori. Bueno, eta beste bat ere denbora daukat, ez da, gaur. Bai, minutok. Konta dezaket, beste gauzatxo bat, hemen ja izena handia. Eta honi buruz bai hitz egin dugula, Nestor Basterretxea. Bai, aurten ungarren urte urrena da, bere jaiotzetik, maiatzaren 6an jaio zen Bermeon, eta aurreko astean diote, zenik daramatzat ez dakitzen bat egun jarraian lanean, eta ja ez dakitze astetan gauden, badaki datorren astean, jai hartuko dugula, uni behintzat, baina kontatzen nahi dizuedana da, Nestor Basterretxearen 100. urte urrena dela eta webgune bat abiatu dela, oso interesgarria, Nestor Basterretxea 100 zenbakiekin jarriz gero, ikusi dezakezuena, eta bertan dator artista poliedriko honen inguruko biografia, artxiboa, Artium Museoak bere familiaren gandik jaso ditu hainbat eta hainbat pieza artxiboan, eta oso interesgarria direna, gero ere bai agertzen da mapa bat geolokalizatutako lanekin, asko dira daudenak Euskal Herrian, baina beste hainbat ere bai, Argentinan, Frantzian, gizon hau izan zen, ikaragarria, denetarik egin zuen marrazkiak, eskulturak, zinema, orduan jarduera pilo bat daude, 100. urte urrena dela eta, Euskal Herri osoan, eta argazkiak batez ere, oso ondo dago, esan bezala webgune hau, baina badaude argazki batzuk, oso bere bizitzakoak, bere emaztearekin, bere umeekin, eta benetan aholkatzen dizuet sartzea, kuskuseatzea pixkat, Instagramen ere badauka kontua, eta hori ezagutzea izen handi hau, Nestor Basterretxea. Eta horrekin bukatuko dut, seme alaben izenetatik, katu txakurrenetatik pasa, gero Olentzerok frontoia daukala, eta Nestor Basterretxeak 100 urte jaio zenetik, hori pasadala, holaxe, gaurko txiri buelta. Josune Belez de Mendizabal, Fernandez de Garaialde, ondo ibili Gasteiz inguru hortan, eta asteazkenean ikusiko dugu berriz ere elkar. Oso ondo, asteazkenera arte ekipo. Aindu. Sustraiaren trazaoan usturizko erreka bat
Eta Josunek esan du, datorren astean jai hartuko dugula bigarren kafean, bai, hau argitu behar dugu, aste azkena izango da, azken saioa, aste santuak jai hartuko ditugu, aste santuetan jai hartuko dugu, baina datorren aste guztian, aste lehenetik larun batera bitartean, hemen hariko gara batzuk Euskal Herriko itzuliaren zuzeneko kontakizuna egiten, egunero arratsaldeko 4:00 6:00 Julen Goikoetxea eta biok, eta gurekin batera, hortxe izango ditugu Aitor Aierza, Iñaki Arratibel, Ainhoa Artola Zabal, gure ohiko kolaboratzaile talde mamitsu eta aditua, eta tira, akaso bihar Julen Goikoetxea hemen izango dugula baliatuta kontatuko dizuegu Euskal Herriko itzuliak ze traza, ze itxura, ze ibilbide eta ze favorito izango dituen, askok ziklismo zalean morratu izan gabe ere, ez dugu asko hitz egiten kirolaz bigarren kafean, baina gustoko izango duzu, Pasko aste horretan errepideetara hurbildu, ziklistak ikusi agurtu, eta behintzat jakin, ez dakit Jonas Bingego turraren irabazle bikoitza, hementxe izango dela Euskal Herriko itzulian, baita beste hainbat euskal ordezkari handi ere. Beraz, hartuko dugu tartetxo horretarako, jakizue, gaur bihar eta etzi bigarren kafea badagoela, aste santuetan ez dugoiko programazioa izango, eta Pasko astean, arratsaldez hariko garela Julen Goikoetxea eta biok hemen Euskal Herriko itzulia kontatzen, eta goizetan ez dela bigarren kaferik izango. Bezain soil Atzamarrak basan Ikusten ez dugunaren gainean Olat Salvadorren azkenarekin basan honekin murgilduko gara, edo hurbilduko gara, eguerdiko 11:00 azken ordukoari heldu behar diogu segituan hementxe naiz irratian estudio zentraletatik, eta jarraian gauza gehiago kontatzeko zue guztioi hementxe, bigarren kafean, esan da bezala, segituan gara zuekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. But don't be unkind. It don't mean I'm blind. Perhaps there's a thing or two I think of lying in bed. Gramofonoa. Estitxu Pinatxorekin. But there it is. Keith Emerson ekarri nahi izan dugu gaur gramofonora. 1954ko azaroaren 2an jaio zen Erresuma Batuan, eta Emerson Lake and Palmer taldeko teklatu eta abeslari gisa egindako lanagatik da ezaguna. 77an egintzun debuta The Nice taldearekin, eta 70an Emerson Lake and Palmer supertaldea sortu zuen. Rock sinfonikoaren erakusle nagusiak izan zirenak. Taldea 78an banandu zen, 82an bueltatu, azkenik 88an berriro ere desegiteko. Mino joan etorriak gora bera Emersonek taldearekin ondare musikal ikaragarria utzi zuen. Tragikoki, bere eskuineko eskuko nerbio bateko gaitz baten ondorioz depresio sakonean sartu zen, bibeatz ezin mugitzea eragintziona, eta nonbait ezin izan zion egoerari aurre egin, eta bere buruaz bertze egintzun 2016ko martxoaren 10ean buruan tiro bat emanda Keith Emersonek. From the beginning.
Jada, entzun Hortxe goaz, dagoeneko goizeko 11 bueltan ditugula, azken ordukoaren bila estudio zentraletara, azken ordukoari heltzeko konfigurazioa berla jarri, eta agurtuko dugu Oñatze Aizpuru lankide. Oñatze, egunon? Egunon bai entzulo guztiok, eta egunon zuei ere, korrika amaitu eta biharamunean oso pozik agertu dira AEKako eta korrikako arduradunak Baionako udaletxe parean duela gutxi. Balorazio ezin hobea egin dute eta herria harro egoteko modua dela nabarmendu. 2008 lekuko aldaketa, 4.000 eramaile izan dituela, 11 egunez zein 10 egunez, 11 egun zein 11 gauez, Euskal Herria Irundik Baionara zeharkatutako 23. korrikak. Inoizko korrikarik erraldoi eta ambizioetsuena izan dela nabarmendu dute. Genero, kolore eta sentsibilitate politiko anitz gerturatu direla, euskararen aldeko ekimen zirarragarrira. Herri aldarri alai eta tinko horretara esan dute adjektibo horiek erabili. Zaietako batzuk euskaldunak, beste batzuk euskaldunak ez izanagatik ere, bat direla euskararen munduaren zati esan dute. Etorkizunerako asmoa gauzatzeko baina denen laguntza behar dela diote instituzioena, kolektiboena eta norbanakoena. Arro gaude esan dute, bai, baina ez konforme. Euskararen ezagutzaren doakotasuna, unibertsaltasuna, hizkuntza politika ausartak jomuga direla oraindik diote, normalizazioa ardatz, aurrera pausoak ematen segitzeko gehitu dute. Euskararen aldeko kontzientzia astindu duela korrika diote, herri gogoa ospotu duela, lasterketan bertan parte hartze masiboa igartzeaz gain, etxetik ere, inoizko korrikarik ikusgarriena izan dela nabarmendu dute, aurrekoaren marka guztia gautsi direla neurri handi batean sare eta edabideen elkarlanen lanari eskez. Ikastolen elkarteko zehaskako ikasleen aldarria, azterketak euskeraz aldarria ere, zabaldu izana asko eskertu dute korrikatik. Balorazioa gaur beraz, Baionatik egindakoa, biharkoa korrikaren arduradunak gurean izango dela. Bestelakoan, emakume bat hilik topatu zuten atzogoizean, Imarkoengo gasolindegi batean, hango langileek topatu zuten gorpua, auto baten barruan eta abisua eman zioten foruzengoari. Goizeko 8:30 aldera agertu zela diote poliziatik, eta heriotza soilik egiaztatu ahal izan zutela. Lehen ikerketen foruzainek ez zuten, indarkeria zantzurik atzeman, emakumearen gorpuan hala ere ikerketa zabali dute, auzi medikuntzako Nafarroako institutura igorri dute gorpua, autopsia egiteko eta heriotzaren zergatiak ondoren bertan argitzeko. Azken aipamen bat, bigarren kafeako lagunei berriz ere seinalea pasa aurretik, hain zuzen ere megaproiektuen kontrako adierazpena sinatu dutelako Euskal Herriko hainbat sektoretako 75 lagunek megaproiektu berriztagarrien edapenaren kontrako manifestua diotenez, sustrai erakuntzatik zabaldu dute, manifestuenek kezka adierazten du Europar Batasunetik inposatzen ari den egungo trantsizio agendaren aurrean Euskal Herriko erakunde alderdi politiko eta enpresa korporazioen aldekoa delakoan, premiei erantzun beharrean egungo egoerara ekarri dituzten mekanismo berbenetan sakontzen dutela uste dute eta hala Azpeitian apirilaren 13an egingo den manifestazioa sostengatzen dutela. Hauxe beraz kontatzeko genizuena 12etan itzuliko gara berriz ere hitza, bigarren kafeako lagunei. Eskerrik asko Oñatze Aizpuru, esan da bezala 12etan informazio gehiago eta gu bagoaz aurrera. Hamar urte atzera egingo dugune batez. 2014ko aprilaren 13an Euskal Herrian lehen aldiz herri galdeketak antolatu baitzituzten Etxeherri Aranatzen. 2013an saiatu ziren lehen aldiz herri galdeketa horiek antolatzen, baina udalak mozio bat onartu ondoren. Baina Nafarroako auzitegiak balio gabetu egin zuen kontsulta hura, argudiatuz hori antolatzea ez zela udalaren eskumena. 2014ko saioan udalak ez zuen esku hartzerik izan, eta herri plataforma bat izan zen antolatzailea. Herri galdeketa horrek beste asko sortu zituen ondoren, dominoko fitxen efektuaren antzera, 208 herrietan antolatu zituen gerora gure eskuk. Aurten lehen kontsulta hura eta egindako lana ospatzeko aprilaren 13an aprilaren 13 herri plataformak Etxeherri Aranatzen egun osoko plana osatu du.
Horren inguruan hitz egiteko gaur gurekin dugu Manu Gomez taldeko kidea. Egunon eta ongi etorri, Manu. Egunon, epa. Bueno, hasteko lehenik eta behin, 10 urte pasa dira ordutik, aurtengoa ospatzeko eguna izango da, ez da lanerako eguna izango. Lan pixka bat egin beharko dugu, baina bereziki ospatzera gatoz eta pixka bat, ordukoak oroitzera. Bueno, atzera egingo dugu kontekstuan jartzeko eta hasierara joango gara. Urte hartan kontsulta egin zenutenean, herritar askoren artean egindako lana izan zen, ez da? Bai, gu egia esan 2 urte lehenago hasi genuen, abiatu genuen bidea. 2012an egin genuen pixka bat etxarriren sorreraren urte hurrena oroitu, 700 urte ziran, eta egin genuen ekimen bat, izan du ginen ga eta izanen ga, orduan zer ginen, zer garen eta zer izan nahi dugun horren inguruan aritu ginen. Orduan pixkat horren arira sortu zen gero, urte hori pasata gero, zer izan nahi dugun horri bultzada ematea. Lehen aipatu dezun bezala, 2013an saiatu ginen udalaren bidez egiten, eta herri ekimen bat izan zen ere bai, sinadura bilketekin udalari eskatzen zitzaion, baina gero udalaren esku utzi zen galdeketaren antolaketa bera, eta Nafar gobernutik eta epaitegietatik iritsi zen ezezkoa. Orduan berriz ere hartu genuen herritarrok egiteko ardura, eta 2014an egin genuen apirilaren 13an. Taldetxo bat hasi zineten hau antolatzen, nola antolatzen da herri galdeketa bat? Nola prestatzen da herri guztia egun bakarrean galdera baten inguruan bozkatzeko? Esan dizudan bezala, pixka bat atzetik heldu zan hori, eta gero 8 bat aritu ginen antolaketa egiten. Antolaketa zerotik hasi genuen eta hortarako egin genuena izan zen Kataluniara jo. 2009an Arentzdemunen egin zuten lehenengo herri galdeketa eta hango jendearekin aritu ginen harreman zuzenean. Bisita batzuk egin genitunara eta haiek onuntza etorri ziren ere bai. Haien laguntzari gabenik esango nuke, orduan ezingo genula burutu. Gauza asko ziran eta horrela. Guk antolatu genuen, antolaketa azkenean erabaki genuen herria inplikatu behar genula eta orduan erabaki nagusienak herri batzarretan hartzen genituen. Antolatzen genuen herri batzarra, non hartu zan galdera, non hartu ziran baita ere 16 urtetik gora bozkatu behar zuten edo gehiago, eta erabaki nagusienak 3 batzarretan hartu ziren. Eta azkeneko batzarrean, eguna bera antolatu genuen, eta egia esan, ia 200 bolondresekin aritu ginen. Okerrez banago, galdera izan zen, nahi alduzu Euskal Herri independente bateko herritarra izan. Hori izan zen, ez da? Bai. Egon ziren beste 4 edo 5 proposamen, eta batzar horretan urna bat jarri genuen eta boto sekretoaren bidez erabaki genuen galdera bera. Ezan zalantza gehiegirik izan. Hasieran egin nahi genuen eskalera moduan, boto gutxien ateratzen zituen kendu eta horrela iritsi arte edo gehiengo absolutora iritsi arte, baina lehenengo bozketan bertan aterazan gehiengo absolutuz galdera hori. Eta hola izan zen bai. Eta, dena presten duten egunerako, apirilaren 13a iritsi zen, eta nola hasten da bozketa egun hau, nola hasten da herrian ze giro zegoen? Herrian zegoen oso giro ona, eta guk tensio desente genuen. Akreditatu ziren 40 bat komunikabide. Ez genekien administrazioak utziko ote zigun galdeketa egiten edo ez. Orduan genitun abogatu pare bat ere bai gure ondoan bada ezpada. Eta gero egia esan festa giroan juntzan egun guztia, ezan inolako gora bera berezirik izan. Eta herritarrak antolatu genitun multzo ezberdinetan. Batzuk eguneko festa bezala planteatu genuen, bozketak beti festak dira. Eta orduan bozkatzeko eskubide horren inguruan, batzuk antolatu zituzten herri ekimenak eta herri
aktibitateak, beste batzuk antolatu genituen ohikoa den bezala, mailan zein egon behar duen, zein izan behar duen lehendakari, zein ez, eta hori dana. Eta hirugarren talde bat, beldurraren aitzakian edo beldurra zelata, segurtasun moduan ere jarri genituen. Arinzdemunen egin zanean herri galdeketa autobus bat etorri zan zapuztera hori, eta uste genuen hori ere gerta zitekeela orduan, hortarako ere segurtasuna antolatu genuen, gero ezana behar izan. Bueno, zorionez ez zenuten behar izan, eta suposatzen dut egun hartan ere emaitzek baino garrantzi gehiago izan zuela herritarrak mugitzea, herritarrek bozkatu ahal izatea, ez da? Bale, emaitzen interpretazioan jendea gero sartu egiten da. Guretzat lehenengo interpretazioa zen inork ez zuela kolokan jarri prozedura. Boto gehiago edo gutxiago izan baleko azala zentzu horretan. Berme guztiak ematen zituen prozesu bat izan zen. Eta geroztik gure eskudagok egin ditun guztietan hola izan da. Ordan uste horrek ematen diola pisu eta garrantzi gehiena. Eta emaitzei begira ere oso altua izan zen. Egon dira beste erreferendum batzuk etxarrin, hainbesteko parte hartzerik izan ez dutenak. Adibidez, etxarriko festak dataz aldatzeko. Eta, klaro, horrek eragina dauka gure eguneroko bizitzan eta eragina dauka gure udara planteamentuan. Eta hor parte hartzea izan zen txikiagoa orduan. Horrek asko esan nahi du ere galdera berak sortzen duen zalantzak ezka eta ez dakit parte hartzen nahian. Eta, bueno, egun hura pixka bat atzean utziko dugu, ekarri zuen ondoren bere eragina izan zuen, eta aurten 10 urte bete dira, boteko dira, aprilaren 13an bozkak eta ura gertatu zenetik, eta, zortez esan dezakegu larun bata dela aprilaren 13a, beraz, egun osoko plana antolatzeko aukera izan duzuela, ez da? Bai, gure eskudagokin batera pixkat hitz egin genuen, eta ospatu nahi izan dugu gurearen aitzakian beste 208ak, bigarrena egin zanean edo hirugarrena ez dakit, gonbidatu gintuzten gu eta guk esaten genuen lehenengoa izateko meritoa bigarrenak ematen diola. Ez badago bigarrenik lehenengoa da bakarra, ez da lehenengoa. Eta orduan hor garbi dago 208 etorri dirala atzetik eta egun polita da larun bata izan da, pixka bat zer egin genuen eta zer egin dezakegun elkar ospatzeko eta gozatzeko. Bueno, iruditzen bazaizu pixkatxo bat, egitarauari begiratuko diogu, badagolako, samezala egun osoan zehar egingo diren gauzak, goizean erakusketa bat izango da, ez da? Zer ikusi halko du, bertaratzen den jendeak? Erakusketa nik uste dut, bi helburu ditu, ez? Kanpora begira eta herritarrei begira. Horre planteatzen ari gara erakusketa balen aipatu dugun moduan. Zer zan 2012ko urtea nola juntzan, 2013koa eta horre ikusten da administrazioak sartu zuela muturra eta horrela, eta gero herri galdeketa bera. Errekuperatu ditugu urnak, errekuperatu dugu ordenagailua, ez dakit martxan jartzeko kapazak izango garen, dagoeneko Windows 3.1 edo ez dakit zer dan, eta badakizu. Eta gero, pixka bat hori nahi dugu, erakutsi nahi dugu gure ibilbide xumea zer izan zen. Argazki eta baita gauza fisikoekin. Adibidez, Arrankudiaga izan zen bigarrena egiten, Bizkaian egin zuten eta Arrankudiagakoekin anaikidetu zen etxarriaranaz, horren arira eta hor baditugu oroigarri batzuk elkarrekin konpartitzen ditugunak eta hori ere bai jarriko dugu. Udaletxe estalopean jarriko dugu erakusketa ziurrenik, ez dakigu eguraldiak zer aginduko duen egun horretan eta pixkat horrela. Eta, esan dugunez ospakizuna izango dela, kale animazioa ere izango dugu, baina bada zerbait berezia dagoena, eta agian, jende asko ez duena jakingo zer den, eta nik ere irakurtzerakoan, hasiera batean enekien azertzen, eta auzatea da hori, etxarriri araratzen badena, zerbait, ohikoa ez da. Sakano osoan egiten da auzatea. Auzatea da,
normalean herritarrak bildu egiten dira beti badakizue. Edari eta janariaren inguruan biltzeko joera degula euskaldunok, eta sakanan oso errotua dagoen zerbait auzatea izaten da. Udala jartzen du, edo batzutan elkarte batek, jendearentzat jartzen du pintxo txiki bat eta edaria. Edaria ardoa izaten da, eta ardo hori pitxaretan banatu egiten da. Pitxar beretik edaten dugu denok, esaten dute zilarrezkoa izan da, inor ez dala ezertaz kontaminatzen, edo ez dala kutsatzen, ez dakinik. Pandemia garaian behintzat auzateak ezin izan genitun egin, eta hori, udalak ateratzen ditu, bere pitxar zarrak ardoa jartzen du, eta elkarte batek edo norbaitek jateko mokau bat izaten dira, oso ezberdina batzutan gazta, beste batzutan, ez dakit, abajua izaten da, edo beste batzutan, bueno. Eta hori egiten dugu mai batzuk atera, eta plaza nola nahi duenarentzat, elkargune bada. Egunarekin jarraitzeko, kale animazioa izango da, baina omenaldi txiki bat ere izango da egun erdian, ez da? Bai, egin nahi deguna da, pixkate maila publikoan oroitu arazi eguna nola juntzan ordukoa, eta handikatzera etorri ziren gauzak ere bai, eta orduan herriko plazan egingo dugu eguerdi aldera, emanaldi txiki bat, gure eskudagokoekin batera edo denok batera egingo dugu, bai gure galdeketa eta atzetik etorri ziranak oroitarazteko. Eta, pixkat, amaitzearen bai egunean zehar, gerora bazkaria izango da, hainbat kontzertu tarteko, eta, eguna ondo amaitzeko festagiroa izango da. Manu, bertara edonor joan daiteke? Bai, noski, hori izaten da, pixka bat nik uste, herri galdeketetan izan genuen helburua hori izan zen. Ezberdinen arteko topalekua egitea eta ezberdinen arteko komunikazio gune bat, orduan hau ere ez dakit. Laguntzarrak ikusi, berriak sortu eta egunaz gozatzeko aitzaki bat izango da. Pixka eta aurrera begira jartzeko gure burua ere. Beraz, entzulei luzatuko diegu gonbidapena, Etxarriarranaz bisitatu nahi badute eta gainera egun ederronetaz gozatu, apirilaren 13 egutegian gorde dezaten, ez da? Bai, antolaketa xumea da gure neurrian, baina, uste dugu, ez dakit gustoz egindako zerbait dela eta denentzat izango dela tokia, nahi duten guztientzat. Manu, mila esker duela 10 urteko egun hori kontatzeagatik eta gonbidapen honengatik, eta izango gara, bigarren kafe bat hartuko dugu aprilaren 13 eta gero. Hori da, denak ongi etorriak. Mila esker zuei. Goizeko 11 eta 18 minutu laizzer izango ditugun honetan, agurtu berri dugu Manu Gomez, eta bagoaz aurrera azken tarte, majo xamarra geratuko zaigu, zuekin hainbat telesail eta filmen inguruan aritzeko, eta bideo horretan agertzen diren beste hainbat gai heltzeko ere. 11 eta 18 minutu esan da bezala naiz irratian, hementxe bigarren kafean, nahi Laster, Imanol González Gurrutxaga zinema zuzendari ere gurean eseriko da, eta, osatuko dugu proposamen zerrendatxoa zuentzat. Bide batez june hemendik eskerrak eman dizkizute argazkiengatik. Bai, atzo, kamararen atzean ibili nintzen korrika osoan zehar, eta han harrapatu nituen ezagun batzuk haien aurra sorbalda gainean zutela, rubio, eta argazki ateratzea ezin izan nuen ekidin. Morganen River honekin egingo ditugu hurrengo minutuak bigarren kafean, eta segituan esan da bezala, hainbat eta hainbat proposamen, eta Morganekin minutuak egiten ditugun bitartean, goiurik ez zala lepoan minik hartu, hemen Ninaren paperean erabat murgildu da dago, Super Nina. Nik esaten du Super Nina. Kikek. Although I'm solid and strong, I'm stuck in my mind. I'm baked outside like the trees I saw. The day that I fell into the river's arms. Although it's liquid and pure, the river can have whatever it wants. It can have your future, your present, your past. Once you're in its nature, the river has won. I'm a step by the river goes on, and the river goes on, and it's pulling me down. And I'm feeling the water seeping into my bones.
You will need to see, I'm falling inside. You will disappear, now lie in the cloud. Goizeko 11:21, bagoaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. You got the cinema. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool? From starving when it comes to this. Guess we're in time. If you're getting yourself well for me, I guess you're all mine. You're sleeping in this bed with me. I just think you're cool. I dig your cinema. Egia esan, Imano González Urrutxagola pixkat dantzan ikusi dudanean, etorri zaite burura Puerto Ricoko olako irudi xelebre xamar bata. Zu dantzan? Bai, ni dantzan ikustea nahiko gauza xelebrea da. Eza euskal dantzatan, garai baten iten nula, baino ja ez. Ez duen esan xelebrea, ez duen esan nahi xelebrea gaizki bezala, baino bai, nizun behin hola dantzan ikusi, eta Puerto Ricon ikusi zintu dantzan. Eta nola egiten duzu dantza? Gaizki. Ez, dauka flow berezi bat, nola esango nuke, ez da... Zein da zure mugimendu kutxunena? Badakit dauzketela, bai, eskukin. Bai, bale. Bai. Ba, jende asko dauke... Rocky Balboa, baino xua betua. Bai, baino jotzeko gogo gabe. Oida, baketsua. Bai, Euskaldunen arten asko esaten da, dagoela pauso magistral bat, dala kubata eskuan euki, eta bura moitzea. Nik hori desentetan izan dut, baino... Bestea da ukalondoarekin tabernako barra heltzea. Baino hori ja oso estankatuta. Bai, hori ez dakit dantza konsideraiteken, baino egiten da. Baino bai, ez dakit, ni saiatzen naiz aldeten hoben aiten, eta beti pena emate dut, baino bueno, batzutan gutxixo, bestea batzutan gehixo. Baina ondo pasatzen dezu? Oso. Pues listo. Bai, nik gustatzen flow hori. Ba, Julen Goikoetxea lankidea biali dugun txiste baten berri ez dizuten mango, ikaragarri txarra izan delako. Julen, aspaldi entzun diaten txisterik txarrena, akaso? Hola. Bai. Estelena da. Bai, gogorra izan dek. Baina guk txistetan murgildu ez, eta hainbat proposamen ekarri behar dizkizuegu, bai plataformetan, zinemetan, edota bestelakoetan ikus ditzazuen, eta ez dakit, aspaldi nabilen bigarren kafean zuekin, eta zein hasiko da?
Bueno, ni has naiteke, baina ez nire gaurko gomendioarekin. Ados. Beste kontu batekin. Ze uste dut puri-purian dagoen gai bat izan dela, azkeneko egunetan behintzat, eta ikusentzunezkoarekin zer ikusia du. Izan bere jakin berri dugu zenbat ikusle izan dituen korrikaren streamingak. Ze badakizu, Junek aipatu dugun bezala, men pertsona batzuk, oso engantxatuta, egon gara. Engantxatutak, goizan esnatu eta gozaltzen genuen bitartan streaminga jarraitu, eta horrelakoak, begira. Zuzeneko emisioak 1.700.000 ikustalditik gora izan ditu. Aurreko edizioan baino ia 125 gehiago. Hau da, aurten jendea June etzara bakarra, engantxatutak mundu guztia streamingera, baino ben datu bat ikusi dut eta pixka bat harrituta nago. Ze hemen jartzen du, bataz beste, ikusle bakoitzak, korrikan, zehar, 10 minutu eta 52 segunduko ikustaldiak egin dituela. Ez da oso gutxi, 10 minutu eta 52 segundo. Bataz beste. Bataz bestera. Kontutan izanengo dela jendea 7 segundu sartzen dena. Bueno, baina eske... Sartu ikusi nun dagoen eta atera. Baina eske Junek agian ikusi ditu 8 ordu. Ah, claro. Hori dutik gabe. Eta... Ba, igual beste batzu daude bakarrik ikusi ditunak bere herrialdenak, eta... Nik ere ordu mordoxke ikusi ditut. Nire da pixat bataz bestekotasunaren errealitatea. Baina, bueno. Jende asko denbora gutxirekin jetxi duela bataz bestekoa. Minutu bat ikusi duena, ez zaitu oso normala iruditzen, nire adiktiboa iruditu zait. Baina... Badakit, jende asko sartu dela ikustera non dagoen, atera den ikusteko herritik gertu dagoen edo ez. Baina, nik sofan hori bakarrik ikusten. Estadistika horietan ere, igual atzartu barko zenbadan ikuslego organikoa eta zenbadan pixkate akzidentala edo hori sartu eta atera egiten duen hori, eta nik uste hortik ateratzen dela bataz besteko denbora hori. Hala ere, 10 minutu etzit gutxi irudit. Alegia, batzuk denbora asko pasata 10 minutu gutxi irudidakizueke, baina 10 minutu milioi bat zenbat, milioi eta? 7.000. 7.000, 10 minutuz, nahi genuke Euskal Telebistako audientziaren zat, esaterako. Bueno, bale, barkatu, hemen adikzio duki dugun ontzat, inigo, ez zu, kanpoan egon zara, eta orduan ez dakizu, baina hemen pixka bat, adikzioa duki dugun ontzat, gutxi iruditu zaigu, gaixotasun bada, lasai, barkatu. Ados, zuk esan duzu guztia. Bale, ez dut gehiago esango. Nola gero zuten ditu, bueno, baizten gutxi edo, bueno, baina, hemen feiztak izi faktore falta dian, bueno, baina, nik soilik esan nahi nuen. Hasi dugu bigarren kafearen... Nik soilik esan nahi nuen, korrikak, zenbat ikusataldi eduki dituen, eta izan dituela aurten, aurreko edizian, baina eguneko 25 gehiago, eta hori bai, zenbaki potoloa dela. Edo hori ere ukatu ingo diazu. Nik ez dut esan zenbakiak txarrak direnik. Kontrakoa, esaten nahi 10 minutuko bataz besteko ikuste iraupen hori, nahiko nahi iruditzen zaidala. Baina, niri kontra egiteatik edo zera goza. Imanol, zina zure proposamena, mesedez. Bida, azkeneko aldin ekarri nizuen Negurbilak, oso pelikula autorala, oso pelikula, arraroa esango dute batzuk baita, eta gaur kontan ekarri dizuet pelikula blockbuster komertzialoitako bat, baino... American Pie. American Pie. Baina horrekin batea beste gauza bat komentatu nahi etelako. Gaurko egunez ekarri zueten pelikula Roadhouse, atzo bertan ikusi nun, etxen Prime Video estenatu berri dalako, eta kontatzen du MMA borrokalari baten historioa, nun aurreak aguazen einen konturatzen gea bere iragan ilun batetaz, baina herri batera juten da bizitzea, eta bertako taberna bat eraitsi nahi dute, eta taberna hortan lanen jartzen da, asegurata bezala. Orduan, pixkanaka jute ikusten beraien errealitatea eta nola borrokatzen duten horren aurka. Esanguratsua dana da, lehenengo aldiz pelikula hontan, beraiek lehenengo aldiz aktore bezala, baina pelikula hontan izan dela lehenengo aldi hoi, Conor McGregor eta Post Malone abeslariak, Post Malone abeslariak eta Conor McGregor borrokalariak indutela lehenengo aktoretza lana bera emizitzan pelikula hontan.
Eta egia esan, beraien partetik Post Malonek oso denbora gutxi irauten du pantailan, baino McGregorrek bauka pantaila minutu gehiago, eta esan barra dauket beraien bai bata eta bai bestea oso ondo ikusitutela. Baina, bueno, ontaz haratago, Doug Liman izeneko zuzenari honek, azkeneko egun hauetan eukidu nahiko polemika, ze ari da bere pelikula boikoteatzen. Kontua da, berak sinatu zula Prime Videoekin kontratu bat, nun Prime Videon publikatu baino lehenago, egun batzuk lehenago, aste batzuk lehenago, zine saletan estrenatuko zala. Eta Prime Videok ez du hori egin. Ez du bete. Orduan hemen, oso interesgarri iruditzen zaiten, gatazka hori zuzendari hau bizitzen nahi dana, eta nola bere pelikula bera aidan saboteatzen, publikoki esaten ez ikusteko Prime Videon, pixkat, bere pelikula zinetan ikusteko saiakera horiek iten eta gomendatzen jendeari, saiatzeko dauden gutxitan. Pelikula zineetan bada, baina paraleloki gertatu da. Ez, kontua da, estrenatu da leku baten indute ekitaldi bat pelikula estrenatzeko, baino zine saletan ez da egongo, obintzat ez dago. Orduan, igual, guain bere salaketa publiko honekin bai lortuko du. Baina, bai komentatu nahi nizuen, obintzat zue baita galtu nahi nizuen, zer zaizuen kontu guzti hau. Ekoizlea gozo egongo da ba? Bai. Egia da, alde batetik ulertzen detela bere ikuspuntua, baina, bestalde, ez dakit, maila horretako zuzendari batek baita zure burua. Gero ikusen nun baita, Casey Neistatekin duen bideo baten, bi egunetara gizonak esan zula bida. Si no puedo luchar contra él, pues me uno a él. Eta ja bizkat lasaitu da. Baina egia da, zira baten, asarratu zen eta kontra egiten saiatu zen. Scarlett Johanssonek pasaden urtean uste dut, eta urte oso azkartu da, urte bete baino gehiago pasada, Disney salatu zuen, bere kontratuan jartzen zuelako Disney Plusen argitaratu baino lehen, zinema aretoetan egon guztela Black Widow uste dut zela, Marvel unibertsioko pelikuletako bat, eta antzadenez hitzarmenean gertzen zen zinema aretoetan estrenatuko zutela pelikula, azkenean Disneyk erabaki zuen, denbora gehiago izan bat, ustet COVID-arekin zer ikusia zuela, azkenean zuzenan plataforman publikatzea, eta Scarlettek Disney salatu zuen. Pentsatzen dut, diru gehiago jasoko zuelako zinema aretoetara eraman da pelikula? Ez dakit. Egia dalde batetik, normala... Scarlettek berak diru gehiago? Bai ba. Pentsatzen dut. Ekoizle baldin bada, baina askor ez dut usteritxiko zaionik. Bai, hori da, salaketan jartzen zuen, irabazi potentzialak galdu zituela erabaki horrekin. Hemen, pixkat, ekoizpen ereduekin ere sartzen gara, ez? Eta ekoizpen eredu horiek asko ari dira aldatzen. Plataformen agerpenak ikaragarri aldatu du. Baina, blockbuster batentzat, zinema aretoek diru asko eman dezakete, ez pelikula gehienentzat, euskal produkzio gehienek zinemetan diru gutxi ateratzen dute. Eta plataforma bat izatea, mirari bada, ez? Plataforma batek benetan aposte egiten badu proiektu horri ikaragarrizko edapena ematen dio. Uztet hemen ere, batetik zuzendariaren egoa, Imanola aipatzen ari den kasu honetan, ez? Zuzendariaren egoa batetik eta ekoizpen interesak bestetik gurutzatzen direla. Eta zertzegoen hitzarmenean. Nik hori jakin nahi dut. Idatzita balin badago eta sinatuta balin badago. Zinema aretoetan sinatuko zela, nik ulertzen dut aserrea eta zuzendariak esatea aizu, baina zer da hau? Baina idatzita balin badago zinema aretoetan estrenatuko dela eta egin balin badute ekitaldi bat orkesteko zinemetan, egun batean, hori bete da, nola baita esateko, ikuspegi legal batetik. Ze puntutaraino adostu den 3 astez edo 2 hilabetez esklusibitatea zinema aretoetan egongo den edo ez den egongo, hori guztia ez argi geratzen, ez? Telebistekin akordioek egiterakoan hori zehaztu egiten da normalean, baina horako produkzio batean ekoizpena oso komplexua da, jende asko dago ekoizpenean, batean ekoizpen aldatu egiten da, iritsi da plataforma bat dirua jarri du, eta ekoizle batek, akaso botere gehiago du besteek baino, eta erabaki du baietz, uko egitea balizko zinema estreno horri, eta beste ekoizle bat kasu honetan, Scarlett Johansson, madarikatzen ari da, egoera horrek aldatu delako bere etekin, ez? Oso, bai...
Garbi dago gaur egun pelikula bat gehiago ikusten dela plataformetan, ze obviamente baita bizi iraupen luzegoa eduki dezake, baino olako blockbuster pelikula batek bere aurrekontuan ez zaio ezer aldatzen edo ez dio asko suposatzen zine aretota eramatea, behintzat astebete eduki eta jendeak zine sala baten gozatu nahi baldin badu eta ikusi nahi baldin badu aukera edukitzeko. Hori da beste kontu bat, ez? Igual ikuspegi romantikoago batetik edo artistikoago batetik aldarrikatu beharko genukeela zinema aretoa edo zerren gainetik, ez? Ni hor ados nago. Pelikulek behar dutela egin edo egon pentsatuta zinema areto batean beren bizitzari hasiera emateko. Eta gero plataformetara heltzeko. Baino hori aipatzen ulen, no? Ereduak hainbeste aldatzen ari direla eta plataformek hainbesteko pisua dutela, badaude produkzio batzuk esklusiboki plataformetara bideratuta. Azkenean dirua nondik eta nola. Bai, nik uste gero baita borroka horren erdin, zuk sinatzen badezu kontratu bat nun lehentasuna ematen dien zine aretotan estrenatzea, eta gero ez duten hori egiten, zuzendari bezala, ez bazaude horren ados, sinatu duzu kontratu bat, supuestamente horrei alde borrokatzeagatik, eta gero konturatzea ez dala. Zuk zuzendari bezala sinatzen badezu kontratu bat nun badakizun hasiera batetik Netflix edo beste plataforma baten estrenatuko dela, bai, jazta, zure guda bukatu da, baino... Kontua da, askotan zuzendariak ez duela sinatzen hori. Ekoizleak sinatzen duela. Zuzendariak egiten du gidoi eskubideen lagapen bat, eta egiten du akordio bat, bere zuzendari, kopuruagatik, ez hemen kobratuko duen. Baina gero, estrategia eta banaketa guzti hori oso ekoizpenarena da, eta batzutan zuzendaria da ekoizle eta badauka pixu hori, eta beste batzutan ez. Liam, kiogena da? Doug Liam. Doug Liamena. Ez dakit ze puntutan dagoen bere egoizpenean, baina akaso ez dago. Eta egoizpenean zer esanik ez du, naiz eta zer egon daiteken. Hala ere, aldatu da pixka bat pertzepzioa ez da. Ez da berdina lehen gertatzen zena zuzenean telebistan estreinatzen ziren pelikulak. Hori beti gertatu izan da, existitzen ziren pelikula hori. Pelikula guztiak ez dira historikoki beti zinemaretoan estreinatu eta gero telebistara iritsi. Egiten ziren pelikula batzuk zuzenean. Maila hundikoak? Edo telefilmaren mailakoak? Telefilma, baino, 2 orduko pelikula bat. Baina aurrekontu txikiagokoak eta aspirazio zinematografiko bajuagoak. Hortara nindoan ni beti existitu izan direla eta zuzenean telebizara egindakoak jazuk hori ikusten duzunean pertzepzioa edo behintzat badaukazu, pelikula kaskarragoa izango da, ez? Termino zinematografikoetan. Hori bazegoen kulturan ikuspegitik. Bai, kulturan ikuspegitik, pelikula bat balin bada ez, Made for TV edo horrelako bat, badakizu, kaixkarragoa izango dela, edo... TV movia. Bai, edo aktore batek soilik egiten baditu telebizarako filmak, ez da hain aktore ona izango. TV movie actor. Pakete, ez? Bai, eta orain ez da hori gertatzen plataformekin, hau da, zuk egiten baduzu pelikula bat eta estreinatzen da HBO-n, ez du esan nahi zinema aretoan dagoen beste pelikula bat, baino kaskarragoa denik, aldatu da hori. Bai, eta berez, zuk esate duzun bezala, azken baten gauza berdina da, solo que bate dauka ezaguntasun gehiago, plataforma batek ezaguntasun gehiago emate dizu, baina azken baten da telebista bat edo plataforma bat dirua jartzen dutena, beraien produkzio aurrera emateko, eta beraien helburua da zure pelikula hori beraien plataformetan jartzea. Orduan egia da, konparaketa berdina dela, baina bai egia da, baita, bere garaien telebistak zeuketen irudi hori gaur egun plataformak ez dutela. Ezberdina da, aldatu da. Baina, ala eta guziz ere, nik ulertzen dut, zuzendari baten egotik, eta normalean zinema zuzendari bat izateko, barka dizara, lehenengo ego pixka behar da, ez? Zinema zuzendariak nahiko egoko jendea dira, ostras, hau ez da aretotatik pasa, eta nik hori nuen buruan. Eta hor, sortzea aserren moduk hori. Baina odos nago goiurirekin. Gaur egun plataforma batean estrenatzea, ez da garai batean telebistan estrenatzeak suposatzen zuen, ez dakit, B mailako pelikularen zantzu hori, ez? Eta berriro diot, niretzako, defendatu beharko litzateke pelikulek, asmo handiko pelikulek, zinema aretoetan behar luketela minimo bat. Hori leno, ekoiztetxeek eta zinema industriak oso ondo defendituta zuen telebistekin. Telebistak onartzen zuen beti bazuela hilabete batzuk nun esklusibitate hori izango zen zinema aretoena, eta gero telebistak berak izango zuen esklusibitatea. Are gehiago, plataformak hasi aurretik, telebistak hasi ziren plataforma digitalak ere izaten, nolabait paraleloan, eta telebistekin sinatzen ziren koprodukzio kontratuetan, telebistak hartzen zuen betirako digitalki emitituko zen pelikula horren eskubidea. Gaur egun ere hori aldatu da. Zuk lor dezakezu telebista bat koprodukzioan, baina plataforma digital bat hori erakusteko, eta hor ja
berriz ere gauzak aldatzen joan dira. Baina bai, etengabeko aldaketan dagoen industria zinematografikoa eta eztabaida hauek interesgarriak dira. Bide batez, trailerra ikusi dut, El Club de la Lucha Fincherren pelikularekin zerbait gogorarazi dizu edo beste giro batean pixkate parketxago du? Momentu baten pentsatu nun pareko jartzea, baino dauken berdina da, demora guztien daudela pertsonak beraien artean jotzen. Eta dago sekuentzia... Remake bat da, pelikula hau. Bai, hori ikusi nun baita. Baino, hau nik uste nahiko violentoa dela. Esan barra daukat, dagoela sekuentzia bat Jake eta Connor, Jake Gyllenhaal eta Conor McGregorrek dutela... Nik uste dut inoiz ikusi deten borrokaik luzena, eta hori badakit indutela ikusle konkretu batzuk lasai gelditzeko, eta batez Conor McGregor borrokalari bezalako, bere figura bere borrokalari figurako zaleentzako indako sekuentzia bat. Alegia, pixkat asetzeko MMA eta, bestelako publiko hori. Hortxe proposamen bat, Roadhouse, nik horretik galdetu izut, ez diot ikusten Fincherren pelikularen 89koa da Club de la Lucha. Ez da git, borrokaren elegantzia hori edo beste trasfondo metaforikoago hori duenik, eta pixkate, publiko zartxo bait basatiagoaren egindako pelikula dela, ez? Ados, Roadhouse proposamena, hau zinemetan ez Prime Video esan duzu. Prime Video ikusgai dagoen pelikula. Zinemetan. Zer? Azkeneko ordu erdia pasatu gula izketan, ez dela zinemaretotan estrenatu eta zuzenean plataformetan, eta kontatu Imanol, zinemaretoetan badagoen ala ez. Ari nintzen ja urrengo proposamenean pentsatzen, eta buruak, RAM memoriak mugak aurkeztu dizkit. June Romatet, zein da zure proposamena? Ni nire frekismoan barruan mantenduko naiz olako saio guztitan. Orduan, nator gomendatzea pelikula bat oraindik ez den atera. Arrazoi konkretu batengatik, bai edo bai ona izango da. Berdin zait esaten diazuten adituok ona izango da. Ez dut ikusi baino, ze ona den? Jenna Ortega izango da aktore, zuzendari Tim Burton da, beraz, listo. Horrekin jazta. Beste remake bat da. Abesti entzun da, jendeak jakingo du, ze pelikula den. Zine zuzendari honek badakin. Ostra, bak izin da, baino ez dakitzen. Entzun. Ez daki. Da, 1988ko film baten, remake bat edo bigarren zati bat edo, eta da Beetlejuice filma. Indiok idatzi du, Beetlejuice! Bai, Beetlejuice. Datorren irailerako, aurkeztu dute agertuko dela, Beetlejuice izena izango du, eta esan berra dago, gehien deitu diana arreta edo izan dela hainbat aktorek bertan parte hartuko dutela, lehenengo pelikulan ateratzen ziren aktore berdinak direla, papera jokatuz. Bertan izango da Winona Ryder, zein gehiago Michael Keatonek bere Beetlejuice paperan jarraituko du, orduan ezagit, hori da gomendioa, eski izugarri polita iruditu zait bakarrik trailerra ikustea, eta ni Tim Burtonen fan friki hoietako bat naizen enean, gomendatu beharreko film bat iruditu zait. Nintzen goratzen ja, Beetlejuice, Michael Keaton, Alec Baldwin, Gina Davis, Winona Ryder. Catherine O'Hara, bai. Eta asko errepikatuko dute, film honetan izango dira Michael Keaton, Beetlejuiceen paperea, Winona Ryder, Catherine O'Hara ere jarraituko du, Jenna Ortega, bere iluntasun horretan Tim Burtonekin nasketan berezia iruditzen zait eta bertan izango da, eta Monica Bellucci ere izango da, eta horixe. Beetlejuice, noiz estrenatuko da? Irailaren 6ean uste argitaratuko dela. Zinemaretoetan esan dute hau, Hau zinemaretoetan bai. Ezagit gero ia izango den, baina nik pentsatu dut bai, ez Tim Burton izan da, eta...
Bueno, Tim Burtonek Netflixekin edukiko du akordioa Wednesday telesaiaren gatik, baina jartzen duenez, esan dutenez, zinemaretoetan estrenatuko da. Eta baina gomendioa zer da? Itxarotea irei arte Beetlejuice ikusteko? Edo... Ez, gomendioa da lehenengoa ikustea, ze benetan, eske niri asko gustatzen zaidan, dauka berezitasun oso arraroa, hori, etxetik ateratzen diren momentuak oso arraroak izan daitezke jendearentzat, badelako, batean mundu oso irreal batean sartzen direlako pertsonaiak, baina nola, bikote protagonista, ez da spoilerra, 88koa, bikote protagonista hilda dagoenez, eta nola behaien hildako, hasiera batean ez dakitela, hilda daudela ondoren joaten dira ezagutzen, eta nola egin behar den hildako horien edo mamu horien bizitza ikasten joaten dira, eta pelikulak baditu momentu ilunak, baditu momentu barregarriak, Beetlejuiceen papera nazkagarria izan daiteken einan zoragarria da. Eta, ni desiraten hago berria ikusteko. Estainuta eta hau da? Bai, oso arraroa dago jarrita. Ez, ingeles ez. Estatu bat tuarrek horrela idazten dute. September 6. Hori da. Bai, ez da? Bai, iraian da ziur. Bai, ez da, gezurretan ari zara. Ez, nik horrela irakurrita uste nunek, ekainaren bederatzia zala horregatik galdetu izan. Ez ba, estatu bat horreko idazten dituzte datak. Bai. Eta Britaniarrek 9th of June izango zen. Ez dakit oso ondo, baina estatu bat horrek fijo September 6th, 2024. Bai. Yankiak, ze jatorra dira. Esan barra duket, pelikula hori ez dutela ikusi, jatorrizkoa. Beetlejuice? Abestia ezagutzen nun, baina Beetlejuice, esan dezuenen Beetlejuice izan da, ez dakiz indan hori. Pertsona bat jantzita, traje txuri eta beltz marraduna... Bai, zikero argazki ikusi eta zerbait sonat ziten baino pelikula, ez... Nik ere duda dauzkate. Bali ja. Inigo, Harry Potter ikusi ezu? Inigo ez ikusi, pelikula bat bera ere. Hemen aipatzen den pelikula bat bera ere ez du ikusi. Zera. Harry Potter arazoak izan ditut. Ja, bai. A ber, txo. Ze arazo? Enekiela non ikusi. Ja, eske guain leku gutxitan dago. Ez, jaken duen dute, ez... Nun markatu? Edo zintokitan. Ez, eta gainera... Ez du DVD-a? Utzuk ez gizu denak? Ez daukat DVD-a. Nik lektorea ere baukat. Bale, bakarri dena. VHS. HBO daude. Euskaraz ere baukat, pelikula. Ripeatu, digitalizatu. HBO daude denak. HBO daude denak. Baina HBO uste dut, saiak ere egin nula, eta ez zidala usten ikusten atzerritik. Zerbait pasatzen zen, olago zerbait. Ja, seguru. Aitzakiari gazurra dario. Goiuri, zein da zure proposamena? Nire proposamena ez da proposamen bat. Da pixka bat berezia. Ez da telesail bat eta ez da pelikula bat. Baina badago mendio bat. Nik gomendatu nahi dizuet, baraietik egiten duen Actors on Actors elkarrizketa sorta. Ara. It was watching you in this. And Variety Studio is taking you behind the scenes. It's a perfect double billing, Oppenheimer and Barbie. It was a good instinct. I have this idea that all stories are love stories. That had to be a tremendous amount of... Nola do, aktoreak entrevistatzen dituzte? Hori da, baraietik egiten du, denboraldi bakoitzean, bikoteka jartzen ditu aktoreak eta elkarrizketatzen dute, eta oso interesgarria da, iruditu zait puripurian saia interesatzen zaionari, ikusentzunezko orokorrean interesatuko zaiola, eta hemen, baraietiren aktors honetan oso gauza interesgarria kontatzen dituzte, ez? Agian guk ikusle bezala pelikula bat edo telesail bat ikusten, ez dakizkigunak. Eta orduan jartzen dituzte, ez dakit, ikusi dugu Margot Robbie eta Cillian Murphy. Eta daude bata bestaren parean, eta galderak egiten dizkiote elkarri, eta hor ezagutu dezakegu, ez dakit, Barbiren ekoizpenaren lehen pausoak nolakoak izan ziren. Zuk Barbie ikusten duzu, baina ez dakizu, atzetik dagoen guztia, eta elkarrizketa hauetan, agertzen da hori. Edo jartzen dituzte, ez dakit, Robert Pattinson eta Jennifer Lopez. Eta gainera, askotan dira, horrela bikote oso arraroak, ez? Robert Pattinson eta Jennifer Lopez ez ditugu ikusi elkarrekin lanean. Jennifer Lopezek orokorrean blockbusterrak egiten ditu. Robert Pattinsonek pixkat pelikula arrarogoak, nahiz eta blockbuster batzuk ere bai, ez? Izan daiteke Batman edo Crepúsculo bere garaian, baina pelikula zinema estilo desberdina bat egiten dut, orduan ez dute bat egiten, baina ikustea nola elkarrizketatzen diren oso interesgarria da, ikasteko pixka bat gehiago
industrian zer gertatzen den eta atzetik zer dagoen. Eta horrez gain beste gomendio bat daukat dela, esan dut, hau baraietiren Actors on Actors eta daude YouTubeen ikusgai denak, atal guztiak, eta beste gomendioa da The Hollywood Reporteren Round Tables, mai inguruak. The Hollywood Reporterrek egiten ditugu mai inguruak, beti sari banaketen aro horretan, izaten dela, hori urtarria, otsaia horren bueltan, eta egiten dute aktoren mai ingurua. Emakumezko aktoren mai ingurua, eta jartzen dituzte, mai baten bueltan kazetari batekin, eta hitz egiten dute, zenbat arazo izan dituzten industrian sartu zirenetik, zer izan den gauza honena, zergatik erabakitzen duten batzuk soilik emakume zuzendariekin lan egitea, zertzen set batean gertatu zaien gauzarik arraroena. Adibidez, mai inguru horietako batean, Laura Dernek, kontatu zuen, Laura Dernek pentsatzen dut 180 horrela neurtuko duela, eta nola bere lehenengo pelikuletan, aktorea, gizonezko aktorea kutxa baten gainean jarri ordez, altuera, ezagitez, begien parean edukitzeko lurrean zuloa egiten zutela, Laura zuloan sartzeko, bada nahiko tristea, ez? Gizonezkoak, emakumezkoak, baino, gizonezko aktorea emakume baino altuago izan behar da. Tordon, nahiko tristea da, gizonezko aktorea kaxa baten gainean jartzea, emakumearen parean egotea, baino, are humilagarriagoa da zulo bat egitea, eta aktorea zulo horretan sartzea, pixka bat berago gera dadin, ez? Edo Kirsten Dunstek nola kontatzen duen, berak soilik emakume zuzendariekin egiten duela lana, eta hori dela autopolitiko bat, eta horrela egiten duela berak, horrela auspotzen duela berak, emakume zinemagilea, eta berarentzat garrantzitsua dela, eta orduan oso interesgarriak izaten dira, eta egiten dituzte. Gizonezko aktoren mai ingurua, emakumezko aktoren mai inguruak, gidoilarien mai ingurua, zuzendarien mai ingurua, eta agian interesgarriena ekoizleen mai ingurua. Ekoizleen mai inguruan orokorrean aurpegiak ez ditu ezagutzen, beste bat esan dezokezu, begira, hau ikusi egingo dut, hemen agertzen dira, Maya Rudolph, Kirsten Wiig, eta ez dakizein, eta Jennifer Aniston, eta ez interesgarria. Eta ekoizleen mai inguruan, agian, ez ditu zorpegiak ezagutzen, baino, benetan kontatzen dutena, oso interesgarria da, ze pelikula bat gustatzen baldin bazaizu, orokorrean, ziur nago interesatuko zaizula pelikula horren atzean zer dagoen jakitea. Beraz, horiek nire gomendioak. Baraietiren Actors on Actors eta The Hollywood Reporterren Round Tables. Eta hauek ere YouTube plataforman daude, webgunean daude ikusgai, doainik, ordu betetxo atal bakoitza, eta hori xe gomendio. Ondo da, nik ere botako dizuete gomendio bat, hau bai dago puri-purian, oraintxe Euskal Herriko zinema areto guztietan esango nuke ikus daitekela Dune pelikularen bigarren atala, eta honek ere ematen du pixkat eztabaidarako, ze bere zuzendariak Denis Villeneuve esan du, 3. atala egiteko asmoa baduela, baina baldintza batzu jarri ditu, oso zinema zuzendari jarri da, gero hitz egingo du honen inguruan, zuek, oso irakur zale zaretelako, June eta Goiuri, Duneen liburuak irakurrita zen dituzten, deskuidon? Ez. Patrick Herberten liburu horietan oinarritutako, pelikula futurista, zientzia fikziozko, ez dakit, kasi apokaliptiko, eta berezi hauek egia esan nik ikusi gabe nuen lehenengoa ere, baina Mexikorako hegazkinean ikusi nuen lehenengoa, eta zinema aretoetan harrapatu nuen bigarrena hantxe Mexikon, aurreko astean, eta enaiz zinema honen superzalea, onartu behar dizuet, baina harrapatu nau, eta onartu behar daukatzu, aurreneko ikusi duzue? Bai? Ni aurreneko pelikularen lehen ordua edo luze xamarra egin zitzaidala, pixkate hango planeten errealitatea, planeta bakoitzeko, ez da egite, arraza edo, jende, talde etniko hiek edo pixkat kokatzen dituzun arte, baina gero pelikulak abiodura hartzen duela eta batean utzen zaituela, iaia, ez da egite detonantean, baina lehen bigarren punto de giro delako horretan, ez? Zorionez, nik ikusi dudanean, bigarren oso ikusteko moduan zegoen ja, baina lehenengo pelikula duela 2 urte ikusi zuenak, uste dut geratuko zela pixka bat erdizka, ez? Oraindik asko falta zaion kontakizun baten giroan, ez?
Bai, gaina nik uste bai lehenengoa eta bai bigarrena, de hecho pixkat kritikatzen nahi diana baita, honegatik, da dielako pelikulak disfrutatzeko soinuagatik, irudiagatik, musikagatik, dena daulako oso ondo landuta ikusleak beste esperientzia bat eukitzeko eta ez izateko bakarrik historio bat ikustean ijoa, baizik eta esperientzia bat bizitzean ijoalako. Eta de hecho hori, aipatzen nuen bezala, bigarrengo atal hontan, jende asko aipatzezun ez zola inungo beharrik bigarren atal bat iteko eta kontatzen dana igual nahiko obioa edo ez dut ikusi, baina esate dutenez nahiko obioa omen da edo nahiko ezakit, lehenengotik ez dala gauzondik aldatzen, baina egia da baita batzutan inbardia laulako pelikulak baita, lehengo gaian arira, pixkat jendea zinematara konbidatzeko eta esperientzia bat bizitzeko etxean edo zure mugiko horrean bizitzeko etzen. A ber, pelikula oso gustora ikus daiteke, batez ere bigarrena ja oso dinamikoa da, pixkat kokatu zaituzte, esan da bezala, ez talde niko horietan, beharran ezesidadea uste dute Zendaya eta Timothy Chalameten arteko muixua ikusteko, ez da spoilerra, ze trailerrean badago. Horregatik kontatu dut, ze trailerrean badago, ze lehenengo pelikulan, ikarrarezko tensioa dago bien artean. Badaukate, iragan paralelo bat, beste bizitza batean elkar egondakoaren, olako, Villeneuven, ez, pixkat paja mental moduko hauetan, zegoen zerbaitor Paul Atreides, Timothy Chalameten iragan horretan, berak amesten du ikusten ditu gauzak, eta ikusi du iragan batean Zendaya, eta gero topo egiten dute, eta azkenean, tramak eramango ditu elkarrekin aritzera. Eta, baina ez da zer gertatzen. Ez ditut bateri sinisten interes romantiko gisa. Beraiebik. Zendaya eta Timothy Chalamet. Igual baita da, Tomekin asko ikusi dugulako. Bai, eta prentsa pelikula honekin egin dute sekulako kanpaina publizitatea, prentsan pilo bat egon dira, eta orduan ikusi dut baita ere ze harreman mota daukaten Zendaiak eta Timotik, eta dela oso laguntasunekoa. Anai arreben, kasik, eta orduan elkarrekin ikusi ez ditut sinisten. Nik ez kostaitzaian pixka sinistea Timothy Chalamet paperean, orokorrean bi pelikuletan, ume bat ikusten dudalako, eta pixkat pelikularen gidoia kokatzen du mundua bere gainean duen munduaren etorkizuna, edo unibertsoaren etorkizuna, hobe esan da, bere gainean duen pertsonaiaren parean, eta etengabe ikusten da hor, ez da egit, ume baten figuran ikusten du nik, eta pixkat kostazait, hori sartzea, hori tragatzea. Nik ezakit, ez dut ikusi pelikula, baina jakinetenagatik ere, badaude hainbat kritika jaso ditu, egon direlako, nola da, Anya Taylor-Joy agertzen da, baina oso gutxi agertzen omen da, baina, hasiera batean Zendaiarekin lehen filmean ere antzerako zerbait gertatu omen zen, izugarrizko garrantzia eman zitzaiola Zendaya bertan zegoela, baina gerora 7 minutu edo... Oso bigarren mailako papera du lehenengoan. Bigarrenean Zendaiak protagonismoa handi hartzen du, Anya Taylor-Joyek ez egia da. Horrelako, kezkak agertu dira sareetan, hainbeste publizitatzea pertsona bat bertan egongo dela, eta gero ingutxi ikustea. Behin gertatu zen, ikusle batzuk salak eta jarri zutela pelikula baten aurka, ze iragarkietan agertzen zen... Ana de Armas zen, ez? Hoi da. Trailerrean eta poster promozionaletan eta irakarrik guztietan Ana de Armas agertzen zen, eta gero Ana de Armas pelikulan minutu holograma bat da, eta minutu iskatzeko agerraldia dut, orduan salatu egin zuten pelikula. Blade Runner 2049, alegia, Denis Villeneuven pelikulan. Ridley Scotteko izde izan zen, baina Villeneuve zuzentzen du. Egin du berriro. Uste dut gainera pelikula honetan aktoralki azpimarratu behar dela Rebecca Ferguson. Dago erraldoi, Jason Momoak dauka bere neurrira egindako paper bat ere zoragarria. Eta Chalamet, ondo, baina nik egia esan hori pixkate oso unmetxo bezala ikusten dut etengabe pelikulan. Egia da baita, bere lehenengo pelikula ikusi baldin badezu Call Me By Your Name, hortik, personaia hortatik aldentzea zaila dela. Bai, eta gero bere itxura fisikoa, Jason Momoak protagonista, bere pertsonaia oso ondo ordezka dezaken bezala, bere fisikoak eramaten duelako, borrokalari neka ezin, eta salbatzaile bat izatera, pixkat Timothy Chalamet ikusten duzu hor da, pixkat amatxoren gonan ikusten da lehenengo pelikulan, bigarren gomen pixkat aldatzen da, bere gain dauka pixu guztia, baina pixkat kosta egin zait.
Timothy dago Kylie Jennerrekin. Zein da Kylie Jenner, Inigo? Jode, Kardashianen arreba. Aizpa barkatu. Ya está. Listo, azterketa. Hau ez izuet kontatu, 50 segundu badakizu behin Mexikon tokatu ditzaidala. Momentu bat, non itzegin ziaten Jennerretaz, Jennerren amataz, eta ulertu nuen txiste guztia, zuei esker. Bai. Txalengo dugu. Zuegatik eta dena. Izu, bezala nik enun ezagutuko. Eta antxe bilin nintzen txiste harrapatzen. Txiste ulertzen, zuei esker. Ba, ez horregatik. Nik ez dut ulertuko. Aizue, 20 segundu eguerdik amabitarako agortu barta dituztegu, zuek entzuleok eta baita hemen bigarren kafean garen lauok ere. June Romateti barguren ondo bidean aste santuen bueltan ikusiko dugu elkar? Bai, baina ikusi Harry Potter mesedez. Bai, pasaia zu DVD-a. Imanol González Gurrutxaga zuere aste santuen bueltan, eta zugo juri bihar hemen goizeko 10:00. Agian. Entzulek nahi badute baita ere. Bagoaz, izan ondo baio! Keep calm and bigarren kafea.